Bueno, atxalde hon denoi, ongi etorria gaurko udal batzarrara. Hasten geha lehendabizi puntuakin, eta lehendabizi puntuan dakagu azkeneko akta jartzen du, baina bi akta dira, bai 8koa eta 7koa. Orduan, ez dakit zerbait ikusi duzue aldatzeko, zuzentzeko, Herme, zuk ez, etxe bildu ez da, orduan nontzat ematen ditugu bi aktak. Bigarren puntuak alkatetza eta zinegotzin ordezkarien ebazpen berri ematea. Ez dakit zerbait nahi dezue honekin, pasatzen geha dozi momentutan galdetu daiteke ere, bigarren puntuan. Alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Bai, bueno, hor, batzorde batean galdetu genuen pantraken gertatutako istripu batetaz, eta, bueno, orduan ezarretzek izuela esan zenuten, eta gero dekretuetan ateratzen da urriak 13an sartutako istripu bat, eta eginduna da denuntzia bat istripu horren gainean. Ez zerbait gehiago badakigu horren gainean, edo? Bueno, nik uste dut hori ez dela, baina, azkenean teknikariak, kasu honetan hirigintzan departamentuan aztertzen ari dira, eta erantzuna prestatuko dute, eta erantzun bat emango diogu zea. Bai, zerbait esan, nahi da? Bai, bueno, hau tratatzen ari da ondarezko erantzunkizun bat bezala, bai, hori eskatzen diolako udalari, eta momentu honetan, nik dakidenez puntua da, jakinarazpen bat jaso zuen ez dakit orain data, nahi badezu emango dizut, esango dizut hurrengo astean, dekretu bat jaso zuen berak, nun izendatzen zen organo instruktorea, kasu honetan ni naizela, eta gero 10 eguneko epea ematen zitzaion aurkezteko ebaluaketa ekonomikoa. Bai, eta ikusi behar da zerbait aurkeztu duen ala ez, hori da puntua. Bai, erantzun dion errekerimendu horri ala ez. Printzipioz, erantzunko ez balio, ja dekretu horretan bertan jakinarazten zaio desistitu egiten duela. Orduan, hori ikusi beharko dugu, baina hurrengo astean emate izut zehazki horren inguruko zen eta hau ezen ona ekartzeko gai orduan. Datu guztiak ez ditut, bai, baina emango dizkizut, nahi ezun moduan. Azkenean hori hirigintzan ez zeukaten datu hori, orduan deskoordinazio bat egon da, eta nik uste dut horregatik ez dugu erantzun hori lurraldean. Hala ere, hitz egingo dugu hirigintza eta idazkarien artean, eta jarraituko dugu gaiakin eta salduko dizuegu nola gelditzen den. Bai, aurre. Bai, hemen bigarren puntuan ebazpenen berri ematen da, guk ebazpenak jasotzen ditugu, bidaltzen zaigunean dokumentazioa, orduan berri ematen balima zaigu, eta ebazpenak irakurtzeko daukagun denborarekin galdera bat egiteko aukera ematen da, horregatikan galdera egiten dugu, nola dagoen egoera jakiteko ez beste zergatikan. Zerbait gehiago euken? Ez. Orduan, 3. puntura goaz, 3. puntuan dakagu tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. Ez dakit puntu honi buruz, zerbait esateko, ez, euken, bildu zerbait, ez da. Orduan, 4. puntura goaz, eta 4. puntua dakagu kontago eguen ordezkapena egiteko pleguak onartzea. Gaia holandu genuen lurraldearen eta jasangarritasun energetikoaren batzorde informatiboan, hasieran 4 bozka alde eta 3 kontra jasozun proposamena, eta kasu honetan da plegu
Bai, barkatu, ze esan dut kontra? Bai, abstentzioa, 3 abstentzioa, barkatu. EH Bilduko 3 abstentzioak, barkatu. Eta, bueno, azkenean da plegu bat, nun ateratzen dugu kontratazioa, baizik eta kontratazio bat egiten dugula urtero, orduan, pues, atera behar dugu ez errepikatzeko, pues, enpresak eta kontratatzea. Vale. Atera genuen, baina kat txiki batzu zeuden plego administratiboan, eta orduan atzeran bota genuen, eta ateratzen dugu berriz, kondizio berdinetan. Ekartzen dugu bai udal batzara, zeradik azkenean dira 4 urte gehi bat, orduan horregatik ekartzen dugu. Vale. Bueno, pues hau ezalduta dena, ez dakit Herme gai honi buruz zerbait, ez euken zerbait, nik ustut argi dagoela, así que idoi ez basa iso importa, pues irakurri. Markatu. Lehenengoa, alde batetik, kontratazio espedientea onartzea, eta bestetik, esleipen prozedurari hasiera eman, modu ohikoan izapidetuta eta prozedura irekia erabilita ondorengo kontratuarena. Ur kontagailuen ordezkapena, hornidura eta ordezkapena. Bigarren erabakia, 60.500 eurotako gastua baimentzea urrengo aurrekontuen partiden kargura 2024ko ekitaldikoa. Bertan partida gertzen da. Hirugarrena, txosten honetan aipatutako kontratua arautzen duen administrazio aginte partikulardunen irizpideak onartzea. Laugarrena, kontratazioaren iragarkia kontratatzaileen profilan argitaratzea, interesdunek 15 egun naturaleko epean barruan beren proposamenak aurkeztu ahal izan ditzaten. Bosgarrenak kontratatzaileen profilean memoria justifikagarria eta kontratazio hau arauteko duten oinarrek argitaratzea, eta 6. akordio hau idazkaritza, irigintza eta kontu hartzailetza sailei jakinaraztea dagokion ondoriotarako. Eskerrik asko idoia, hori da bozkatzen duguna, orduan aldeko bozkak, bai, abstentzioak, bale, eskerrik asko, onartzen da. Bosgarren puntua gora, bosgarren puntura goaz eta bosgarren puntua da gau galderak eta eskariak. Hermez zerbait esateko puntu honetan, PSE ez, EH Bildu aurrera euken, mesedez? Bai, bueno, gu 2 puntu genitun. Bat, da erroldatu eta ez erroldatuen gaineko gai bat mai gainean jarri genuna. Nun legearen arabera erroldatuei eta ez erroldatuen artean ezin du diferentziarik egon udalean ateratzen ditugun ofertetan edo. Bai, ez polikiroldegian edo ez udaletxean, orduan berriro udalekuen gainean ikusi dugu ez erroldatuei kanon desberdinak kobratzen zaiela, eta ez dakit ordenantza bidez aldatu beharko litzaken edo nola jun beharko luken, baino berez ezin zaio gehiago kobratu, ez dakit horren gainean zerbait esateko daukazutenik. Eta gero, bigarren puntua, Babiloniaren gainean dijoa, Babilonia eremua garatu behar da. Lehen 180 garatu behartzena, orain 140 aldaketa eginda, eta Babilonia barruan dago ikastolako parke naturalizatua ja onartua dagoena, eta badakiguna ja ze enpresak egingo duen lan hori, pentsatzen dute obrak hastear egongo direla, ez? Gero daukagu ikastola, bai? Dauzkegu ikastolarena azkenean urte dexente dia proiektua dagoela eta oraindik gauzatu gabe dago. Eta gero etxe bizitzak, 340 bat etxe bizitza dia. Daukagu Lasartera joango dan bidea rotondatik, biribilgunetik ateratzen dana, orain onartu dana, eta azaroan abenduan egiten bada nahiko lan. Eta horretaz gain, zaharren egoitza dago, ez? Zaharren egoitzaren lur saila
diputazioari oparitu zaio zaharren egoitza egiteko, hori 2019an, martxoaren 2019an esandako zerbait da, garai hartan Mikel Pagola zegoen, eta esan zuenean 2020ko abendurako zesioa egingo zen. Baina kasualidadez, martxoaren, 2023ko martxoan, berriro egunkarian aterata eta hilabete falta zen hauteskundeetako, berriro esaten da, ordun eman dala lursaila, 3 urte pasatzen dira, emango danetik ematen dan momentura. Eta orain berriro, egunkaritikan, Diario Baskotikan, enteatzen geha, 2027an diputazio foralak, 2027 arte diputazio foralak, 3 zaharren egoitza bakarrekin ditula. Eta, karo, dira Irungoa, Pasaiakoa eta Elgoibarkoa. Eta hornetakoaz, ez da ezer aipatzen. Ez dakit zerbait badakizuen honen gainean. Lehen da bizi puntuan, nik uste dut zuzen ez dela esaten duzuna, azkenean aitzi berra salduko dizu hobeto, kontuartzailea, baina hau ez da tasa bat, baizik eta prezio bat igual idoia salduko dizu. Ni baino asko hobeto bai. Bai, gaia da, kontu hartzaileak dauka sententzia honen berri, Auzitegi Gorenaren sententzia honen berri. Berak azalduko du zehazki, baina badirudi, nik ez dut ezagutzen sakonki, sententziak zer esaten duen, baina badirudi kasu honetan, tasa eta prezio publikoen artean ezberdintzen duela Auzitegi Goreneko sententzia honek. Badirudi, baina kontu hartzaileak zehazki azalduko du. Bai, bezu hurrengo udalbatzan ekartzen dugu erantzuna, baina handik doa, azkenean bai desberdina da tasa edo prezio publiko, eta kaso honetan prezio publiko bat da, eta orduan bai diferentzia hori bai egin dezakegu. Bai kiroldegiko prezioan eta bai udaleku tasetan. Tasetan ez, prezioan, markatu. Eta bigarrena, nik ez dakit zer azaldu da, kasu honetan Diario Baskon esaten duzun, ez dakit zer azalduen. Nik esaten dizut, harremana dakagu Foru Aldundiakin, nahi dute lehenbailen egin, ez dakit zergatik jartzen ditu hiru errezidentzia horiek, igual martxan daudelako ja, baina bai negozieketan gaude eta interesa dakate eta horrekin jarraitzen dugu, baina bai egia da, oraindik okupazio zuzena aste artean sinatuko ditugu aktak eta horren eta gero jarraituko da gaia, baina mai gainean dago eta jarraituko dute eta nire plan estrategiko bai saltzen da urne eta errezidentzia bezala, orduan noiz ez dakit hori Foru Aldundiko gauza bada, baina bai kontuan dakate eta ni badakit Bruntzaldean nahi dute egin lehenbailen errezidentzia bat kasu honetan urnetakoa. Hasta ahí. Bestela nahi baizu gehiago egingo dugu konsulta Foru Aldundian, baina epeak eta abar berak manejatzen dute.